Larunbatean jokatu zen Igartzako mendidu atloia. Iaz bezala, Alain Santa Maria eta Zurine Frutos izan ziren 22 kilometroko ibilbidea osatzen azkarrenak. Euskal Herriko mendidu atloien zirkuituko bigarren hitzordua izan zen Igartzakoa. Eta Goierrin beste bi geldialdi egingo ditu. Arriaranen irailaren 29an eta Zegaman urriaren 27an. El tramo de correr ha sido un tramo que es muy duro, en el que hay una subida muy larga, casi de 2 kilómetros. Hacía muchísimo calor en ese tramo y bueno, la verdad que he salido guardando un poquito para luego intentar hacer la bajada a pie lo más rápido posible. He cogido la bici con un poquito de diferencia y pues bueno, la he intentado mantener durante el sector de bici. Me he encontrado bastante bien con la bici, pero bueno, al final en el box casi estaba encima en eco y me ha tocado en la última transición darle bastante caña porque lo tenía muy cerca. Esan gaur korrika nahiko pisitxu intzait, aldapa gaur xamarra daude eta nahi bezain guztatzen ditu. Da gero bizikletan nahi bezain ondo jonez arren buelta eman dieu, da bigarren bostukin guzpa. Aldapak oso gorra daude, gero bajadak isen biziketan polita dira, orduan batak bestea konpensatzeu. Da, guztua ebilika. Ondo, baina, ondo zeirabazi dut, baina gogorra eduritu zait, eta, hori, gogorra da. Baneukan iaz egin nuen, baina ezke etortzen zara eta gogorra 3 buelta eta rampa batzuk daude hor, eta hori beroarekin dena gogorra izan da. Bero asko egiten du, eta orduan ura asko egon naiz edaten, eta hori. Hobeto pizka bat aizea egoten bada, hobeto. Iaz bakarrik egon nintzen, gaur ez dakit bi neska gehiago edo bat, ez dakit. Baina hori bai, pena da, baina eske nik egiten badu zergatik ez besteok. Korrika egiten baduz eta bizikleta badaukazu, animatu. Hasiera pixka ezberdintu darrapatu ditez, oso hasiera bortitza izan da, birrepetxo gor, ni pixka aurreko biletatik separatu naiz, baina demo guztien bista mantentzen zaiatu naiz, eta bukaera arte iritsi nahi nahiko gertu ez. Baiziletan beak lehenengo bueltetan bat ibilia eta hirugarrengo bueltan aurre hartu eta behin azkenengo tramon bakorrika disfrutatzen ez, bakarri neon eta gozatzeko aukera ukiet. Etxeko lan egin gabe neon ibentzat eta bideo egizan ez, eta ez geneki zer geneukan aurren ez, eta nahi hasiera oso bortitzein zait, eta biziletako edo bai. Orduan, pixka bildur ditezea eta ez tezu onbierdan bezala iten ez, zega aurrengoako ikasi edo pixkat krokize ikusi, zer bilatuko deon eta perpatu etorri berko edo. Lasterketak oso politiek izaten die motzak, baino intensok oso fuerte atea barrazare eta bukatzen duzu, topera atea eta topera buka. Orduan izaten da, hoxen, aiatzen zehala guzti sustuta. Oso polite da, gaina da mendie daukena ia dana, azkeneko sektorea izan da bastante asfaltoa daukena, baino rekorridoa oso polite, gorra baita, aldapatxo gogor batzuk badare, baina oso polite.
oso ondo, baino bero gehiegi. Eta nahiko gogoa egin da. Ba, ene esango nuke hori, bera ondala, biziketan guztua ibiltzen zen, baina korrika azkeneko tarten parez pare jotzen zen da, ja, nekekin da, bero. Temporadako zirkuiturik gogorrena da eta beroak ez du asko lagundu, eta baina bueno, egin dugu eta hori da importanteena, bukatzea. Zaiena? Bueno, gogorrena, lehenengo proba zela eta entrenamentu falta eta hori, baina bueno, bakoitza bere ritmo hartu eta regulatu eta ondo pasatzea eta ondo iristea da helmuga.